Kaixo artistak, momentua heldu da. Eunekoak gurekin daude. Ta begiratu Amaiak zelako sortea duen. Zenbat erroskia dituen. Erroskia pilo bat. Ditu. 100 erroskia ditu. Pitu zenbat amarreko dituen. Amarreko. Ja hortik pasatzen garenean, ja sede montre egingo dugu. Bada eunekoak izango ditugu. Begiratu eunekoak nola dirazten diren. 100 bateko ikusten dituzu hemen, eta 10 100 bateko edo 10 euneko bat egiten dugu. 100. Orduan begiratu Amaiarena. Zorro bakoitzean 10 bat erroskia dago, ezta? Kutxan 10 poltsa daude, hau da 10 erroskia. Orduan 10 euneko bat dira, eta euneko bat 100 bateko dira. Ulertzen duzue? Ez kezkatu ze oraintxe gelara joango gara eta gelan abakoarekin ibiliko gara, zuek ondo ulertzeko. Momentuz 10koa hor arte dugu, ezta? Euneko bat, 100. Hala ere, izen gehiago daude, ezta? Animatuko zara idaztera? Pausatu bideoan nahi baduzu, eta joan idazten hau zure buruan. Nola idatziko zenuke hau kontutan hartuta. Eta bestea, begiratu izenak, oraintxe bertan idatziko ditugu elkarrekin, Ze gelara joango gara. Begiratu. Beraz, bagoaz gelara? Guazen gelara! Beno, artistak, nintze gaude zuzenean, esan kaixo landareari, kaixo, gogoratuko dugu, nola idazten ditugu eunekoak. Zein da hau? Oso ondo. Hauze, berreun. Hauze, hirureun. Hurrengoa, laureun. Hurrengoa, bosteun. Hurrengoa, seiehun. Hurrengoa, zazpieun. Hurrengoa, 8ehun. Eta azkena, zein da, oso ondo, 9ehun. Abakoan nola idazten ditugu? Bola berdeekin, ezta? 100, 200, 300, 400, 500, 600, zenbatu? 700, 800, eta 900, ezta? Zelan zijoazen 10koak. Ea ba, gogoratuko ditugu, hemen pista baten bat utziko dut. Hortxe, 10, orduan 900 eta 10, 900 eta 20, 900 eta 50, 900 eta 40, 900 eta 50, 900 eta 60, 900 eta 70, 900 eta 80,
Eta azkenik, 900 eta 90, ezta? Hemen jarriko ditut gogoratzeko, zer idatzi dugun orain arte? Idatzi dugu, hemen eunekoetan, idatzi dugu, 900 eta 10etan, idatzi dugu, beste 9 bat, dena, 90, eta falta zaizkigu unitateak edo batekoak, ezta? Joango gara horiek ere gogoratzen, 900 eta 90, 11, 900 eta 90, 12, 900 eta 90, 13, 900 eta 90, 14, 900 eta 90, 15, 900 eta 90, 16, 900 eta 90, 17, 900 eta 90, 18, eta 900 eta 90, begitu, zenbat ikasi dugun. Orduan, esan alduzue artistak, jada ikasi dugula 900 eta 90 arte. Oso ondo. Ea ba, espero dut zuek primeran praktikatzea. Bai, primeran praktikatzea bai. Baina badakit, gogotsu zaudela ariketa baten bat buruarekin egiteko. Beraz, hementxe euneko batzuk izango ditugu, inguratu beharko ditugu eta bere izena esango dugu. Adibidez, 500 zenbat dira? 1, 2, 3, 4, 500. Hurrengoak zeintzuk dira? Joango zara egiten? Pausatu bideoa eta esan. 300, ezta? 1, 2, 3. Eta hemen idatzi duzu zure buruarekin 300, ezta? Eta hemen 200, zer? Gogotsu zaude guk ariketa elkarrekin egiteko? Ea ba, goazen egitera. Hementxe gaude ariketarekin, 500 esan dugu, ezta? Hau zenbat da, ja pentsatu duzu, ezta? Hori da. 3, eta orduan zer idatzi behar dugu, pentsatu duzu, ezta? 3, erre jarri behar da, 100. Bai, ezta? Bueno, benetan esan da nik hemen beti nahazten naiz, erre edo errerekin edo erre gabe. Zein zen, errerekin edo erre gabe. Gogoratzen zarete? 3 eta 4 berez errerekin jartzen dira, ezta? Gogoratuko dugu? Txan, 3, bai, errerekin. 3 eta 4 errerekin idatzi behar dira, ezta? Venga, horrengoa zenbat da? 200, egin duzue? Hori da. Eta orduan zelan idazten da... 200, primeran. Hurrengo ba... zenbat dira? 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, eta zenbat da? 8, 100. Oso hurrengoa. 4, ezta? Eta 4, eta hemen erre, 400. Hemendik, hau oso erresa da, ezta? 1, eta 100. Ai ama, 9. 9, ai amatxu, 9. Ai ama, 9. 900, ezta? Hori da, ezait sartzen. 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1.
Oso txarto, Mikel, hor, barru-barruan. Eta azkenengoa, 600, ezta? 1, 2, 3, 4, 6. Praktikatu duzu, ezta? Gainera pausatu duzunez bideoa. Pasatuko dut, dena ondo idatzita dago, entregatu baino lehen, bai. Beno, zer, erabilgarri egin zaizue? Hori espero dut. Beste bat arte.